Y palagunok ongoterla estotxaplen kanalera eta dakizuen moduan orain dela gutxi atera da Total War biaren trailea eta dago kriston hypa eta esaten dutenez, hori konfirmatu beharko lukete, joko berria aterako da uda ostean edo bentsat horrelako suposizioak behintzat badaude. Eta gaixo honetan ekarri dut mod bat Elfo Silvanoekin lotura daukana eta izango litzateke hemen alto elfoak izango balira moduan, baina izatez ez dira alto elfoak eta joango gara apur bat unitateak ikusten eta barrultzianeko ejerzito hau edo gudareste hau asaltzen eta joateko lehenik eta hemen ditugu hemen izango litzatekena alto enfoen lantzariak, batez ere kaskoak eta bat, baina alto elfoak duten gauza bat da lantzariak izan aurretik izaten direla arkulariak. Elfoak izatez arkua eraman alduten urtetik aurrera, berarekin entenatzen hasten da eta gero berandoago konpainia baten sartzen da eta gutxi gora bera 30 urte beharko ditu batailetan esperientzia hartzen jateko lantzari erregimendu batean sartu aurretik. Gero hemen lorrenko itxas guardia dena eta hauek urzuan izango litzateke Antartida moduan eta hauek dira ere eliteko gerlariak eta urzuako kosta patroiatzen ibiltzen dira. Hemen lantzari gehiago supotzen direla lantzaria, naiz eta arkuekin ibili eta bat eta lantzari gehiago. Aberloneko dontzeiak hango arkeru eliteak eta itxuraz ikusi oso ondo dago armadura eta guzti eta uste daudela oinarrituta dantzarietan eta gero hemen sombrioak edo ilunak, hau izango litzateke Forestale moduen eta hau elfo ilunen kontrako batailan beti daude hor berentzat izatez gerra hori hendik ez da bukatu, gerra zibila. Hemen arkeru elfo normalak, gero alto elfoak adatzen direnean guztiago aldatuko da eta ejerzitoa ikusgarra izango da. Arkeru gehiago. Hemen Krasiako lehoien karreta edo karroa. Krasian gerlari bat izateko edo Krasiako erregimendu potente batean egoteko harrapatu behar dute edo hil behar dute Krasiako lehoi bat eta gutxi lortzen dute, baina gero ere oso eraginkorrak dira batailan. Krasiako lehoi zuriak, hau da Fenix erregaren eskolta pertsonala izatez historian zehar Krasiako aizkolari batzuei esker errege Fenix aukeratu zuten jauntxoa babestu zuten eta gero elfo ilunen segada batetik eta hauek bide
segurutik eraman zuten oinordekoa edo hautatua, eta arazo gabe heldu zen. Hau dira oso potenteak batez ere infanteriaren kontra. Zenbait unitate. Joezeko espata masterrak. Hau da beste eliteko unitate bat, beti daude entrenatzen eta bere habilitateak edo euneko eunean bataian frogatzen dituzte beste etxai batzuen kontra. Gehienak oso eraginkorrak dire eta mugimendu polita dituzte eta buruak sesionatzeko habilitatea ere bai. Fenixaren guardia. Fenixaren guardia elitezko unitate bat da, eta bataila honden bitartean ez dute hitzik ere esaten, daukatelako hitz ez egiteko akordio baten modukoak, eta diotenez historiaren sekretuak eta bardakizkite eta badakite zein momentutan hilko diren eta nola, eta beraz batalea joaten dira beldurrik gabe. Hau elfoen baiestatxo bat. Eta, bueno, hipotzetik hartuta daude eta besteak izakiak dira. Baina, alto elfoak aterako dienean, hori asko ere ikusgarria izango da. A ber, orduan. Guazen basoetara. Hemen saldunak hauek izaten dira esploratzairen moduan eta oso bizkorrak dira notiziak eta albisteak alde batetik bestera eramateko eta oso eraginkorrak dire eta erasotxo datea denbora guztian. Hemen, uste dut direla. Vale, yelmo silardunak edo yelmos plateados. Hau dira elfoen arteko jauntxoak. Eta ere oso saldu potenteak dira. Lantzekin eta hartu dituzte hemen Bretoniako saldiak eta elfoak eta karga ikusgarriak egiten dituzte. Kalendorreko dragoi saldunak, hemen ikusten da dragoi odoltzuekin oinarrituta dagoela, hemen ikusten duzu dragoiaren zera hori. Eta hauek hasiera batean, bere izenak esaten moduan dragoietan ibiltzen ziren eta joaten ziren bataia, baina denborekin dragoiak esnatzea asko kostatzen zen, eta kostatzen da, eta orduan saldiak erabiltzen dituzte, eta dira apur bat, elfoen moduan arrogante samarrak. Etoren joango gara beste basora. Hemen yelmo plateatu gehiago. Hau da apur bat erakusteko mota hau, asko gustatzen zaidana. Eta gure txaiak kasu honetan izango dira, jero dugu apur bat atxerago, hipotxak hasiko gara bataia. Eta aurrerantza joango gara. Eta bitartean zaldiekin saiatuko gara flankeatzen. Direin horra, eta zuek ere horrantza joango zarete.
Hasi dira tiroak egiten. Hoek mugitu behar dira aurrerago. Beuren abantaila da posizioa eta bar, baina bueno. Aurrako jan beharko gara. Ia saldia. Zuek korrika joan. Beste saldia. Moduan. A ver, generala atxera. Ja falta horretzen da hauek hiltzea eta bar. Jarraitu tiroak eta bar egiten. Zuek, ona. Zuek erasotu tornadoreak. Bai, eta karruak sartu horra tiro eta bar egiten, eta hauek, etorri honantza, azkar, zuek horra. Horra. Eta joan. Horra, horrokara. Zuek horra, zuek tiro egin. Horra eta zuek. Zuek horra. Zuek orain ona. Horreta joan horra. Eta hau tiro egin. Antxoari. Zaldia gortik, zuek flankoetatik erasotu. Eta zuk eta zuek ona. Hauek korrika, saldunak gure lan egiten daude. Hau da ona etortzen eta bar. Zuek itzuli. Horra eta zuek ere tiro egin. Horra eta zuek joan hortik. Hemendik honantze eta zuek berdina. Honantze etorri joezeko arkulariak non dauden. Hemen ikusiko ditugu. Jauntxau non dago. Bale, zu jarraitu tiro egiten horra. Horra. Krasiako lehoiak ikusten ditut hauek. No, borrokan eta roien olako uste, bueno, hauek dira eliteko gerlariak eta zuek orain erasotu atzetik. Zuek orain ona. Eta zuek orain erasotu horra. Nik hiltzen ditugu ja bataia gure izango da. Zuek horra erasotu eta zuek ere erdira. Gurantza hor jarraitzen du bizirik. Zuek erre horrantza eta zuek ere horra. Eta bataira dugu. Eskipotxak defentzan oso gogorrak dirori kontuan hartu behar da. Eta izatez gu unitate gehiago.
galdu ditugu kasu honetan. Vale. Bai, jauntxoa, bere lan ondo egin du, naiz eta hasieran apur bat txikitu dituzten. Salditeri hau bere lana oso ondo egin du, ipotzen kontra izan dela kontuan izan da. Lantzaileak, bueno, bere funtzioa gutxi gara bera bete egin dute. Eta zioa mantentzen lortu dute eta kalendeko dragoiak izan dira potentenak hauekin batera. Bueno, lagunok, hau izan da den aurren gorarte, agur.